Bueno, laster hasiko gara, minutu bat barru. Badakizue, beti bezala, txataren bitartez, egin ditzakezuela galderak, saioak aurrera egin ahala, eta amaieran saiatuko gara erantzuten. Ikuste dut ja ordua dela. Beraz, ongi etorri denoi, ari garako saio berri honetara. Parkatu, zemezu bat atera zait. Ongi etorri denoi, ari garako saio berri honetara. Gaurkoak gurekin dauzkagu Oarsoaldea Garapen Agentziako lagunak, besteak beste Aitziber Larrartek azalduko digu haiek izandako esperientzia hizkuntza kudeaketan. Oarsoaldea Garapen Agentzia, oker ez banago, Lezo, Errenteria, Oiartzun eta Pasaiako Garapen Agentzia da, izaera publikoa du eta herritarrekin harreman zuzena du. Eta beraz, denoka ados bagaude, hasiko gara eta emango diegu hitza Aitziber Larrarteri eta Oarsoaldeako lagunei. Bai, eskerrik asko. Egun on denoi, eskerrik asko zuen saioan parte hartzera gonbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri gurekin konpartitzeagatik zuen esperientzia jakina. Bai, Oarsoaldea Garapen Agentziako euskara sustatzaile taldea gara, eta urte hauetan zehar egin ditugun ekimenak edo ekintzak praktika onak zuei azaltzera gatoz gaurko helburua horixe izango litzake. Eta batez ere euskararen ahozko erabileran eragiteko egin ditugu motivazio saioak. Esanguratsuenak diren horiek bildu egin ditugu eta espero dugu zuentzat baliogarria izatea. Elkarbanatuko dizuet aurkezpena. Ondo ikusten da? Bai, parkatu, Aitziber, nahi baduzue, berak hitz egin ahala, zuek ere galderakin ditzakezue, eta oso zehatza bada, saiatuko gara saioa bitartean erantzuten. Besterik gabe, aurrea parkatu. Gaurko saioan ikusiko ditugunak hauek izango lirateke. Hasiera batean laburki aztertu nahi dizuegu zein izan den testuingurua praktika on hauek aurrera eramateko, izan ere testuinguru egoki hori gabe ezin izango genituzke aurrera eraman. Sustatzaile taldea bera nola sortu zen azalduko dizuegu. Praktika onak, adibide zehatzak ekarri dizkizuegu, nire lankide Olatz Olaizolak azalduko dizue, zertan ibili gean, eta hauetan. Ze baliabideak edo erabili ditugun praktika on horiek aurrera eraman ahal izateko. Eta gero, hausnarketa txiki bat egin dugu, zuei azaltzeko ze zailtasunak izan ditugu praktika horiek aurrera eramateko, eta baliogarriena izan den hori ere zuei azaltzeko. Eta gero, 3 arlo guretzat garrantzitsua direnak, alde batetik neurtzearen garrantzia, errekonozimendua eta sentiberatzea. Sentiberatzea 2 zentzutan, gero ikusiko dugu ze zentzutan, esan nahi dugun. Markatu, Bai, tranquil. Hoxe. Oarsoaldea Garapen Agentzia ezagutzen ez duten behintzat, Oskarrek aipatu bezala, Errenteriko, Lezoko, Oiartzungo eta Pasaiako udalek sortu zuten garapen sozioekonomikoa sustatzeko.
Hor, adierazi dizkizuegu zeintzuk diren gure sailak, aipatu Euskara saila badugula garapen agentzia barruan, eta ulertzen dugu Euskara ere garapena dala. Hasiera batean garapen agentzia sortu zenean, ez zegoen hizkuntza politikarik, ez zegoen irizpide zehatzik, irizpide solte batzuk besterik ez zeuden gerentziak ezarritako horiek zian. 97an, lau udaletako euskara alorrek elkarrekin estuago jarduteko egin zuten euskara zerbitzua abian jarri. Bai? Gaur egun, eskualde mailan, euskara sustapenerako ekimenak eta proiektuak eta lantzen ibiltzen dira lau udaletako euskara teknikariak eta zinegotziak, gure euskara saileko zuzendariarekin batera. Orduan izango genuke euskara batzorde teknikoa eta politikoa eskualde mailako lan horiek egiten. Bestaldetik, garapen agentzia barruan, bi talde izango genituzke. Alde batetik, euskara lantaldea deitzen dioguna, bertan zuzendaritzako ordezkariak parte hartzen dute, eta euskara sustatzaile taldea langileez osatuko talde bat izango litzakeena. Gatu, Bai, tranquil, Aitziber. Bai, arratoia ez da jarrita, holakoa gertatzen dira. Bueno, eskualde mailan, lau udaletako euskara teknikari eta zinegotziak egiten dituzten ekimenen berri, oharsoarrak.eus webgunean ematen dugu ezagutzera, begiratu nahi duenarentzat. Gerozuk aipatu bezala, herritarrekiko harreman zuzena daukagu, eta orduan garapen agentzia hasieran sortu zenetikan argi genuen hiztun guztiekiko begirunez jokatuz, baina euskara zerbitzuak euskaraz bermatu behar ditugula, ezta? Legidiak ere hala dio, eta legidia ere helduleku ona izaten da horretarako. Beste testuinguru honetan oso garrantzitsua izan dana praktikan horiek aurrera eraman ahal izateko, dira alde batetikan jarrera positiboa garapen agentzian bai zuzendaritza mailan, bai langileen mailan, eta administrazio kontseiluaren babesa. Babesa ze zentzutan, praktikan horiek egiteko bilerak, lan ordutan egitea ahalbidetu digute, praktika horiek antolatzeko, prestatzeko, bai egia da ere, lan orduz kanpo ere, zenbait gauza egin ditugula, horre langileen inplikazioa ere egondu da, eta garrantzitsua dira, holako ekimenak aurrera eramateko. 2005an, Oarsoalde Garapen Agentzia hola planean sartu zen, eskualdeko enpresetan euskara normalizazioa eragiteko plana da. 2006 urtean, egin genuen lehenengo kalitate auditoritza. Hau zergatik aipatzen dugu, Garapen Agentzian ISO 9001 araudipean badaukagu kalitate sistema bat. Horrek esan nahi du, idatzita daukagu, zer dan egiten duguna, nola egiten dugun, zeintzu diren arduradunak, ze baliabide inprimaki tresnak erabiltzen ditugu aurrera eramateko, kalitate adierazleak ere baditugu, beraz neurketak egiten dira sistematikoki, eta gure egiteko horren oinarrian etengabeko hobekuntza dago. Guretzat garrantzitsua da. Hizkuntza irizpideak ezartzen ditugunean ere hori da txirrendan ibiltzea bezala. Hasieran hizkuntza irizpideak zehazten dituzu, eta hasieran pentsatu egin behar duzu, ez baimela, elebitan jarri behar dut, euskaraz 2 puntu handiagoan, eta pixkanaka automatizatu egiten da, sistematizatu egiten da, barneratu egiten dugu, eta modu naturalean gauzatzen dira gauzak. Prozedimendu horietan, lehenengo giza baliabide eta komunikazio prozesuetan lehenengo irizpideak ezarri zian. 2006an Oarsoaldearen barne euskara lantaldea sortu zen, talde honetan zuzendaritza taldeko ordezkariak daude eta Emun aholkularitza enpresaren laguntza izan dugu. Euskara lantalde horretan, hizkuntza irizpideak eta politika landu genituen, gogoan daukat bilera horiek oso luzeak izaten ziala, asko eztabaidatzen genuela, ze garrantzitsua zen guretzat, eta txuriz dagoen papera baten aurrean jartzen zarenean, definitu egin behar duzu alde batetik, ze mailetan eta ze arlo guztietan hizkuntza irizpideak zehaztu behar dian, adostu hiztun guztiekiko begirunez jokatzeko moduan, eta gero hori idatziz modu egokian jasotzea. Orduan, oso lanketa sakona izan zen, horren fruitu politika eta hizkuntza irizpideak sortu zian,
eta administrazio kontseiluak onarpena eman zizkien. Gure webgunean ere eskuragarri dituzue, begiratu nahi duenarentzat, oarsoaldea.eus webgunean. Eta behin hizkuntza irizpideak eta politika definitu genitunean, ze gure misioa izan da beti gure zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza euskara izatea, saioak egin genituen langileekin. Prestakuntza informazio saioak egin genituen. Alde batetik hizkuntza irizpide horiek jakinarazteko, ondo ulertzen diala ziurtatzeko, eta beraien iritziak ere jasotzeko. Langileek beraien egunerokotasunean ikusi ditzazketen zer hobetuak edo irizpide batzuk ez daudela egokiak formulatutak edo ekarpenak edo iritziak ere jaso genituen, kontutan hartu genituen. Bikain euskararen kalitate ziurtagirira lehen 2015ean aurkeztu ginean, eta prestakuntza plan bat ere egin genuen, definitutako hizkuntza irizpide horiek betetzeko, langileek behar zuten prestakuntza hori jaso zezaten, ezta? Orduan, Aitziber, galdera bat. Batzordea osatu zendutenean, esan duzu zuzendaritzako partaideak bazeudela. Azaldu alduzu zelan lortu zenuten hori, edo hasieratik igual zuzendaritzako ekimena izan zen, azaldu alduzu pixka bat hori, zu garrantzitsua dela. Zuzendaritza taldeko ekimena izan da hasieratik, hori hala da. Euskara Lantaldean zuzendaritzaren implikazio oso garrantzitsua baita, holako, euskara normalkuntzan eta praktikan horiek aurrera eraman ahal izateko. Talde horretan parte hartzen dute giza balioideko zuzendariak, gureak diren sail handienak edo langile kopuru handiena duten horiek, direla alde batetik pertsonei arretaz arloa, eta bestaldetik ekonomia eta lurralde garapenerako saileko zuzendaria. Euskara sailaren zuzendaria ere bertan dago, noski, eta ni neu kalitate eta komunikazio kudeatzailea, Euskara sustatzaile taldea eta zuzendaritza taldean arteko zubilana horiek egiteko, pixkat. Horrela dago egituratua, eta gerentzia eta administrazio kontseilu. Galdera bat, eta funtzionamendua zenbatean behin batzen zarete, edo nola, edo denak batzen zarete beti, edo taldeka, azaldu alduzu pixka funtzionamendua zelan egiten duzuen? Bai. Euskara Lantaldean, eta baita sustatzaile taldean urtean 2-3 bilera egiten dira, aurrez aurrekoak. Gero egunerokotasunean, Teamsen taldeak ere baditugu sortutak, Euskara Lantaldeanak eta sustatzaile taldeak, edo bertan hitz egiten dugu, eta behar bat suertatzen denean, bileran deialdia bialtzen dugu eta bilerak egiten ditugu, eta hortik ekintzak zehazten dira, ardurak eta epeak. Bai. Ederto, hodei. Gero azalduko dizuegu pixka bat Euskara Lantaldea eta sustatzaileen taldean arteko desberdintasuna. Baina testu ingurua edo hau izango litzateke gure ibilbidea egindakoa. Azkeneko urtean egin duguna da bikain M markoa ezagutzen duzuten M marko orain kemendan horretara egokitzapena egin dugu eta plan estrategikoa eta kudeaketa plan berria zehaztu dira. Bai. Eta hortxe gabiltza eta aurten bikaina berriro aurkezteko asmoarekin. Hau izango izateke pixka bat testu ingurua edo. Bai, garrantzitsua dela praktika hon hauek aurrera eramateko antolaketa administrazio kontseilu eta gerentea bere babesat egiten uzte horrekin. Euskara Lantaldea bertan zuzendaritza taldeko ordezkariak daude eta Euskara sustatzaile taldea. Bai, zubilanak egiten duen pertsona batekin. Horrela antolatzen gea. Sustatzaile taldea nola sortu zen. Hasiera batean, pentsatu bolondresak eskatu daitezke, baina hor zenbait gauza ez ditugu bermatzen. Orduan irizpide batzuk definitu ziren, zehaztu ziren. Alde batetik euskaltzale izatea, lanean edo lanetik kanpo euskaraz asko aritzen dien horiek izatea, neurri batean hizkuntzak otutan eredu izan ditzazketenak, sail bakoitzeko langile bat denon errealitatea kontutan hartzeko eta aniztasun hori bermatzeko, eta oarsoaldea ezagutzen dutenak izatea. Gero konturatu ginen aurrerago, euskaraz ikasten ari ziren horiek ere taldean parte hartzea garrantzitsua zela, euskararekiko sentsibilitate guztiak kontutan hartzeko eta ikuspegi guztiak barneratzeko egiten genituen ekimenetan. Euskara Lantaldeak bilera bat egin zuen, sustatzaile taldearekin, proposatu bertan parte hartzea eta helburua zein zian azaldu zian,
eta abian jarri ginen. Talde irekia da, euskara sustatzaile taldea. Hau da, hemen ikusi ditzazkezue gaur egun parte hartzen dugunak zeintzuk gean, baina beste langileek ere parte hartu dute. Edozein momentutan langile bate proposatu dezake bertan parte hartu nahi izatea, eta beste gure kideak ere bertan egon dira, Xabier Iparragirre, Joseba Fino, Miriam de la Calle, Asier Salaberria, egon dira langile ezberdinak eta bereen ekarpena egin dutenak. Zertarako sortu zen euskara sustatzaile taldea. Euskararen ahozko erabileran eragiteko modu ludikoan eta arlo informal batean. Bai, alde batetik izango genuke euskara lantaldea, hor zuzendariak gauza, serioak edo ez dakit nola ditu, lantzen ditugu, hizkuntza irizpideak, misioa eta sortzen dian bestelako gauzak, eta sustatzaile taldeak motivazio ekintzak egite dituzte eta ahozko erabileran eragiteko. Bai egia da, ekimen horien bitartez zeharka ere idatzizko erabileran eragin dezakegula, baina gure misioa edo egitekoa ahozko erabileran eragitea izango litzake. Aipatu bezala 2 bilera egiten dira aurrez aurrekoak, eta gero sustatzaile taldean Teamsen hor hitz egiten dugu. Talde honetan ere aipatu aholkularitzan laguntza hasierako urteetan izan dugula. Esan bezala talde irekia da, edonor parte hartu dezake, garrantzitsua izan da hori, aberesgarriagoa delako, eta bestaldetik, beste enpresatako euskara lantaldekin ere bilerak egin ditu, Irizar, Ulma, eta holako enpresekin, bereiek kontatzen zizkiguten ze praktika honeak egiten ari zian, ideiak jasotzen genitun, eta guk gure kontatu, eta hola ibili ginen, pixkat. Orduan, bertatik ideia oso interesgarriak hartu genitun, eta orain egin duguna da pixka bat, gure praktika honak edo ekarri, olatzek azalduko izkizue orain, baliogarria dian zuentzat. Egunon, markatuko diazuten, marranta pixka batekin dago, baina, moldatuko nahiz. Aitziberrek esan duen bezala, guk sustatzaile taldea sortu genuen, pixka bat arlo informal horretan eragiteko, langile arteko giroan eta banakako hizkuntza ohitura horietan eragin nahi genuen, eta, giro euskaldun nagoa sustatu lankideen artean. Lehenik eta behin komunikazio bide bat sortu genuen, langileekin, sustatzaile taldea langileekin komunikatzeko bide bat, lehen bide hori e-maila izan duzen, korreo elektroniko helbide bat sortu genuen, eta helbide hori sortzeakoan kontuan hartu genuen pixka bat kutsu divertigarria edo are gehiago provokatzailea ere izan behar zela, ez? En euskaraz, por favor, @bilbaoarsoaldea.eus e-mail helbidea sortu genuen, eta horrekin hasi ginen gure taldea ezagutzera ematen eta lehen egitasmoak martxan jartzen. Gaur egun, Aitziberrek esan duen bezala, Teamseko xuxurlariak izeneko kanal bat dugu, eta horren bidez komunikatzen dira lankideekin. Gure lehen aholkua, horrelako egitasmoak martxan jartzeko, hau izango litzateke hasiera batean, egiteko errexak edo esfortzu handia suposatzen ez duten egitasmoekin hastea, alde batetik antolaketan dabiltzan pertsona biei erraztu egiten dielako lana, eta gero ere importantea da, hasieran batez ere parte hartzea, langileen aldetik parte hartzea erresa izango duten egitasmoekin hastea. Gu hasi ginen lehiaketekin, gure taldea ezagutzera lehiaketa batekin eman genuen. Euskararen, ez zen zuzenki euskararen inguruko lehiaketa, baina euskara hutsean zen noski, hainbat proba bialtzen genituen astero langilei, eta, izkizopak, logika jokoak, piropo lehiaketa, eta puntuak lortu, eta horrekin ranking bat egiten zen, eta astero ranking horren zerrenda bialtzen genien langilei. Esan beharra dago, lehiaketa honen arrakastaren klabea saria izan zela, guk ez genuen baliabide materiala handirik, baina enpresari eskatu genion ea opor egun bat emango leguke sari bezala erabiltzeko. Eskaera onartu ziguten, eta orduan, lehiaketaren saria opor egun bat zen, hau da, lehiaketa irabazten zuenak, opor egun bat gehiago zuen. Eta hori izan zen parte hartzearen bermea, ez?
Egia da lehiaketa honek azkenean langileen artean eta elkarrizketak sortzen zituela, elkarrizketa horiek ere euskeraz izaten ziela, eta horrela hasi ginen pixka bat zeharka euskararen erabilera horretan eragiten. Oporretako argazki lehiaketa ere egin izan dugu, hau da, langileei eskatu, beraien oporretako argazki bat bidaltzea, euskarazko esaldi batekin, eta gero, egutegia, horren urteko egutegia osatu genuen langile guztien argazkiekin, eta guztien artean partekatu genuen. Handik urte batzutara ere, egitasmo hau errepikatu genuen. Beste lehiaketa bat, gaztetako argazki lehiaketa izan zen. Langile gure gaztetako argazkiak bidali behar genituen, argazkia deskribatzen zuen esaldi batekin batera, eta gero bakoitzean hortzen asmatu behar genuen. Eta, lehendik aipatutakoa, honek sortzen du nolabait, jota hau zein da, nik hau ez dakit zein den, eta zein izango ote da, eta, lan giroan ere nolabait eragiten du, eta lan giroan eraginez gero, errezagoa da gero ere aurrera begira, pixkat dinamika edo egitasmo serioagoak antolatzea, eta horien parte hartzea lortzea, langileen aldetik. Hemen, gure lankideen txikitako argazkiak. Eta gero pixkat dinamika serioagoak edo ahozko erabileran zuzenki eragiten dutenak ere egin izan ditugu. Importantea da ere hemen azpimarratzea ez ditugula egin orain erakusten ari gean orden honetan, bai? Tartekatzen jungea, igual urte batean pixkat lehiaketa edo zerbait divertigarria egiten genuen, hurrengo urtean dinamika pixka serioagoa bat, eta pixka bat tartekatuz eta oreka hori bilatuz, langileak ere gehiegi ez aspertzeko. Arraunkadak izan zen hizkuntza ohituretan zuzenki eragiteko lehen dinamika, martxan jarri genuna. Langileen artean euskararen erabilera sustatzea zen honen helburua, bai idatzizkoa eta bai ahozkoa batez ere. Eta orduan, bikoteka jarri ginen. Bikoteak egiteko orduan, kontuan hartu genuen pixka bat, harreman individual horietan genituen hizkuntza ohiturak, ez? Askotan naiz eta euskalduna izan, lankide jakin batekin joera handiagoa genuen gaztelerara jotzeko, eta ohitura horiek kontuan hartuta sortu genituen bikoteak. Eta, izena eman genuen voluntarioki dinamika honetan. Orduan, hiru fase zituen egitasmoak. Lehenengo 15 egunetan, bikoteak konpromiso hartzen zuen, elkarren artean, idatzizko harremana euskara gutxian izateko, ez? Mezuak, emailak eta euskara gutxian egiten genituen, eta horrekin txalupa bat lortzen genuen. Hurrengo 15 egunetan, konpromisoa zen, bikote horren arteko ahozko erabilera ahozko hizkuntza euskara gutxia izatea. Eta horrekin arraunak lortzen genituen. Eta azken 15 egunetan, bai ahoz eta bai idatziz, euskara saritzeko konpromisoa hartzen genuen. Esan behar dugu, parte hartzea nahiko txukuna, nahiko handia izan zela, egitasmo honetan. Bulegoetan murala jarri genituen, itxaso hori irudikatuz, eta aurrerapena nola ematen zen irudikatzeko. Egitasmoa bukatu zenean, partaideok gure balorazio propioa egin genuen, bikoteka, nola sentitu ginen, nola eragin zuen gure hizkuntza ohituran, eta emaitzak nahiko onak izan ziren. Egia da, gaztelerako joera zegoen harreman horietan, pixka lortu genuen lotxa hori galtzea, edo ohitura hori aldatzeko pauso importantea eman zen honekin. Mintza kolori izan zen antzeko dinamika bat, baina kasu honetan bikoteka izan beharrean taldeka jarri ginen. Talde horiek bulegoko distribuzioaren arabera egin ziren, eta orduan taldearen barruan banakako harremanak ze hizkuntzetan egiten ziren koloreen bidez adierazi genituen. Hasierako koloregrama bat egin genuen, eta hor pixka bat gaztelerazko joera zuten harreman horiek kolore beroz edo markatu genituen. Eta helburua zen, hor detektatzen ziren eremu bero horiek pixkanaka hoztea edo euskarara jotzea. Aste batzuetara errepikatu egiten genuen ebaluazio hori, eta berri hori koloregrama batean islatu.
Eta pixka honaka ikusi zen, nola jonginen aldatzen da hizkuntza ohituren argazki hori. Hemen importantea da talde bakoitzean sustatzaile bat zegoela, eta sustatzaile horrek pixkat gidari lanak egiten zituela, ez da pixkat zirikatuz, gogoraraziz, eta akuilu lana zaten den hori egin behar izan genuen. Eta gauza bera, egitasmoa bukatu zenean, taldeko balorazio bat egin genuen, nola sentitu ginen, eta zen bateraino eragin genuen islatuz, bai. Ni guzuni, nago ere, ohiturak aldatzeko lehian oso antzeko dinamika, baina taldeka ere bai, talde horiek departamentuak izan ziren. Departamentuka egintzen dinamika bat izan zen. Aste bakoitzean sail bat zen gidari papera egiten zuena, eta orduan neurtzen ziren pixka bat, sail horren barruan langileen arteko harremanak hizkuntzetan ziren, saileko bilerak eta komunikazio orokorrak hizkuntzetan egiten ziren, eta baita ere sail ezberdinen arteko harremanak nolakoak ziren, ez? Ez neurtu bakarri, baizik eta eragin harreman horiek euskaraz izan zen. Bukatzen zenean, gainontzeko taldeak ebaluatzen genituen, gainontzeko sailak ebaluatzen genituen, eta sailaren barruko harreman horiek ere bai. Hemen ere oso garrantzitsua izan zen, sail bakoitzean sustatzaile bat egotea, eta sustatzaile horrek pixkat gidari edo zirikatzaile lan horiek egitea. Beste gauzen artean, barne aldizkari bat ere sortu genuen, hasiera batean hilero bialtzen genien langile guztiei, eta noski euskara hutsean, eta euskararekin lotutako gaiak lantzen genituen, euskaraz poliburu bat, edo pelikula baten iritziak, eskualdeko txoko ezberdinetan planak egiteko proposamenak, eta bar. Eta bestalde batetik, barneko hizkuntza paisaia horretan ere eragiteko, holako mezutxo eta karteltxoak egin izan ditugu, bai kanpoko erabiltzaileei begira, baina baita barruko erabilerari begira, ez? Bazkaltzeko tokian, edo kafe makina ondoan, pixkat beti euskararen presentzia hori gogoraraziz. Ez gure egitasmoak antolatzeaz gain, Euskal Herri mailan kanpoko egitasmoetako olatu ez baliatuz, gure etxean ere horiekin lotutako ekimenak egin ditugu. Adibidez, hau izan duzen, euskararen eguna aprobetxatuz, aurretik langilei eskatu genien pixka bat, beraiei euskarak zer suposatzen ziren, euskara zertzen bakoitzarentzat idatziz bialtzeko, eta gero bialdiz izkiguten mezutxo guztiekin, guztiak inprimitu eta bulegoetan paretetan jarri genituen. Euskaraldiaren lehen urtean, gure etxean ere sentsibilizazio lan hori egiteko, hau bizi gu prest egitasmoa jarri genuen martxan, langile txapak oparitu genizkian, lehen astean lanean, hau bizi gu prest lanean euskaraz egiteko motivazio bat eman nahian, bigarren astean hau bizi gu prest etxean, hizkuntza ohitura hori ere etxean jarraiz izan, eta azken astean hau bizi gu prest lanean, etxean eta munduan. Pixkat, euskaraldiari begira, sentsibilizazio lan hori egin nahi izan genuen gurean. Euskal Herraldiarekin lotutako mezutxoak ere bialtzen jongea, pixka bat xirikatzeko eta euskaraldia prestatzeko. Euskaraz bizi nahi dut, baina albisteak euskaraz irakurtzen ditu, telebista euskaraz ikusten dut, pixkat xirikatuz, eta pixkat haratago joan dira. Aurrak gaztelera zentzuten baditut, euskaraz aritzeko eskatzen die, ez lan munduan bakarri, baizik eta ikusi genuen langile batzuekin lan munduan ari ginela eragiten hizkuntza ohitura horietan, eta nahi izan genuen, beraien aldaketa hori edo hizkuntza ohitura aldaketa hori etxera ere eramatearen garrantzia. Hau guztia komunikatzeko, gure taldeak maskota bat behar zuen, eta euskaraz gehi txoritxoa sortu genuen, batzutan pozik eta beste batzutan
haserre ere agertu izan zaiguna. Klika, korrikaren atarian, guk ere barruko korrika bat egin genuen, eserita. Langileen arteko idatzizko kate bat izan zen, bai, langile batek besteari, idatziz bidali behar zion, euskararekin lotutako gertaera, txiste, abesti edo zer, eta hori jasotzen zuen langileak, hurrengo langileari gehitu behar zion bere mezutxoa, eta horrela kate bat osatu genuen, langile guztien artean. Egunean behin lehiaketa aprobetxatuz, enpresa barruan talde bat sortu genuen, hemen ere berriz eskatu genien enpresari oporregun bat, sari bezala, eta horrekin partaideltza aseguratu izan genuen. Eta hor, oporregun irabazi zuen lankideari, bere oporregun horretako argazkia ere eskatu genien guzti. Zorioneko eskua agertu zenean, Jon Baiaren bertsoa partekatu genuen langile guztiekin. Berrez ere euskararen egunarekin lotuta, langilei eskatu genien, hainbat galdera erantzutea, galdera horiek postik bidez erantzute zituzten, eta hori bulegoetan guztientzat ikusgai jarri genuen. Sentsibilizazio lanak ere, euskararekin lotutako pilulak edo bialdi izan ditugu urtean zehar, pixkat hori, beti ere presente edukitzeko eta giro hori edo mantentzeko, ez? Eta hauek izan dira pixka bat, adibide batzuk, urte guzti hauetan martxan jarri ditugun egitasmo batzuen adibideak. Baliabideak, ez? Azkenean horrelako gauza martxan jartzeko baliabideak behar dira, baina esan behar dugu gure kasuan baliabide material oso gutxi erabili ditugula egitasmo hau guztiak martxan jartzeko. Egia da hasieran emunen aholkularitzaren laguntza izan genuela, eta horrek asko lagundu zigun, pixkat gure taldea dinamizatzen zuen, adibideak ematen zizkigun, eta horri esker guk martxa hartu genuen. Baina batez ere langileen borondatea izan da, hone guztiak funtzionatzeko arrazoi nagusia, ez? Enpresaren implikazioaren eski garrantzitsua da, aurretik, Itziber rekomendatu duen bezala, testuinguru bat dago, testuinguru horretan, euskararekiko lan bat egiten da, enpresak hizkuntza politika bat badu, eta kontestu horretan ulertu behar da, sustatzailean lana, baina egia da, partaideen implikazioa izaten dela beti klabe. Noski bidean, hainbat zailtasun ere, bilatu ditugu, eta garrantzitsua ditu zaigu zailtasun horiek eroneak hartzea, zuekin hau ere partekatzeko, ez? Zerbait berria denean, hasierako reakzioak batzutan kontrakoak izaten dira, ez? Eta langiro orokorrak, enpresa momentu horretan dago langiro orokorrak ere, eragiten du, antolatzaile taldeak daukan implikazio horretan, eta baita ere langileen aldetik partaidetzan, ez? Orduan oso garrantzitsua da, gauzak ondo komunikatzea, unean-uneko lankargak neurtzea, eta oreka bat bilatzea, ez? Unean-uneko egoerara egokitzea antolatzen ditugun egitasmo horiek, eta oso ondo neurtzea esfortzu eskatuko duten antolaketa aldetik, eta baita ere ze dedikazio maila eskatuko duten ere langileen aldetik, bai? Gero, urteak igaro ala, saiatu gara beti zerbait berritzailea martxan jartzen, baina hori urteak igaro ala ideiak ere agortzen joten dira, ez? Orduan, oso garrantzitsua da sustatzaile taldea, talde ireki bat izatea, talde dinamiko bat izatea, eta hor dauden pertsonak ideiak sortzeko gaitasunak edukitzea, ez? Eta gero, saririk gabeko egitasmoetan, parte hartzea, beti zailagoa dela. Horre guk klabe garrantzitsua, behin baino gehiagoa dena, oporreguna izan da. Eta, sentsibilizazio lan hori oso garrantzitsua dela. Eta aldiz, guretzat baliogarri izan dena, edo guri funtzionatu diguna, enpresaren implikazioa, ez? Alde batetik taldea sortzeko egin zuen lana, eta gero, lan orduetan bilerak egiteko eman digun askatasuna, aholkularitza enpresa
kontratatzeko baliabideak, eta enpresaren implikazioa noski garrantzitsua da horrelako egitasmoa martxan jartzeko. Barne errekonozimendua egitea, bai enpresaren aldetik eta bai beste lankideen aldetik, errekonozimendu hori sustatzaileekiko egoteak asko laguntzen du eta motivazioan eragiten. Gure kasuan ekitaldi bat egin genuen, dela pare bat urte, sustatzaileen lanaren errekonozimendu bezala. Egitasmoetan saria jartzeak ere, laguntzen du, oporregunaren atera da, baina, ez hori bakarrik, egin izan ditugu beste sari txikiagoak, katilloak eta txupatxusak, mintza koloreren kasuan, eta horrelako sari txikiek pixka laguntzen dute. Noski enpresaren eta batez ere sustatzaileen prestutasuna eta implikazioa hori klabea da. Gero horrelako egitasmoak langile talde batek antolatuak izateak laguntzen du, ez da goitik datorkigun zerbait, baizik eta langile batzuk antolatu duten egitasmo bat da, eta horrek parte hartzera animatzen ditu langileak. Akuilu lana egitea, behin baino gehiagotan atera da, beti egon behar dute sustatzaileek horre egitasmoan martxan dauden bitartean, pixkat, jendea zirikatzen eta parte hartzen animatzen. Aitziber rekomendatu duen bezala, sustatzaile taldearen eta euskara lantaldearen arteko zubilanak egingo dituen pertsona bat, figura bat egotea, gure kasuan Aitziber bera dena, oso importantea da, pixkat arlo formal eta arlo informal horien arteko zubilan hori egitea eta koordinatuak egotea garrantzitsua da. Lehen komentatu duguna, uneko kargak kontutan hartzea, bai egitasmoen prestaketan, esfortzu horiek nortu behar dira, lankarga hondiko une bat baldin bada, agian ez da egokiena, esfortzu hondia eskatzen duen egitasmoa martxan jartzea, eta hori nortu egin behar da, eta baita ere, egitasmo horretan parte hartzeak langilei eskatzen dien dedikazio maila ere bai. Baldintza egokiak edo kontestu egoki bat izatearen garrantzia, lehen esan dugun bezala, enpresak ere arlo formalean egiten duen lan hori, hizkuntza politika dela, hizkuntza irizpideak direla, horrek kontestu egoki bat sortzen du, bestelako egitasmoak martxan jartzeko. Eta azkenik, egitasmo hauek komunikatzeko maila, irudi divertigarriak eta erakargarriak sortzea, bideoa, pixkat lankideei modu erakargarri batean komunikatzea, horrek ere laguntzen du parte hartzea lortzeko orduan. Hau da pixka bat gure esperientzia, eta gero beti esaten dugun moduan, oso importantea da emaitzak neurtzea, eta neurtzeko metodologia bat edukitzea, eta hori ja Aitziberrek azalduko dizu. Bai, hori da, nola jakin praktika on horiek punturaino eragiten ari diren eta zen neurritan eta nola, ez da. Orduan, neurketak metodologia bati jarraiki egiten diegu eta lau multzotan banatu dugu. Alde batetik, hizkuntza irizpideen neurketak izango genituzke, hasiera batean hizkuntza irizpideak definitu zirenean euskara lantaldeko, zuzendaritza taldeko ordezkariak eta emun aholkularitza enpresak lehentasunak markatu genituen. Hau da, ze irizpidea ziren garrantzitsuenak eta errazenak gauzatzeko, bi aldagaiak. Adibidez, guretzat garrantzitsua zen, zerbitzuak euskaraz ematen diala bermatzea, eta hasierako une horietan ez zen hain garrantzitsua aseguru etxeekin paperak ze hizkuntzetan ditugun. Orduan orain genuen pixka sailkapena lehentasun gehien zuten horien artean, emunek eman zigun estel horri txukun bat horri irizpide guztiekin, definituta nola neurtuko genuen bakoitza, hor taldean adostu zen, nola neurtuko genuen, elkarrizketak eginez, behaketa eginez, 5 e-mail eskatuko dizkigu denei, holako nola neurtuko genuen, irizpide bakoitza neurtzeaz nola arduratuko zen, eta epeak. Gero, euskara lantaldeko kide guztiak neurketak egin genituen, eta emun aholkularitza enpresa egin zuen dena bateratu, eta neurketa txosten bat egin zuen. Hizkuntza irizpideen lotutako neurketaz gain, ahozko erabileraren neurketa ere egiten dugu. Ahozko erabileraren neurketa hori egiteko euskara sustatzaile taldeak egin genuen. Horre fitxa moduko batzuk eman zizkigun emunek, aste batean 3 egun aukeratu genituen, astelehena, asteazkena eta ostirala adibidez, eta egun bakoitzan 2 ordu desberdin.
goizuko 9 eta goizuko eguerdiko ordu batetan. Eta egiten genituen ordu erdiko neurketak, bai. Nola, ezkutuan, ibiliz, kukuka, jendeari entzunez, nola ari zian. Baita ere jasotzen genitun, langileen arteko elkarrizketa zian, edo langile bat eta kanpoko norbaiten arteko elkarrizketak, hau da, hornitzaile batekin edo kanpoko bezero batekin, bai? Desberdindu genitun elkarrizketa motake, bai. Horre bai, emun aholkularitza enpresari bidali genizkion fitxa guztik, bulego desberdinetan ere egin zian neurketak, bai, zegu bulego desberdinak ditugu, eta sustatzaile taldeak gune desberdinetan daudenez, neurketa horiek ahalbidetu zigun. Eta emunek eman zizkigun emaitzak gero ikusiko ditugu. Beste neurketa motak, bikain. Kanpoko ebaluatzaileak etortzen direnean, jakin nahi dugu aurretikan, nola dagoen gure etxea. Tranquil, Aitziber, tranquil, igual bateria arazoak dauzkazu, ez? Nahi bauzuen lehenengo konpondu eta ez dakit, zuk erabaki. Listo. Bikain neurketak egiteko, lehenengo etxean barneko neurketak egiten genitu, jakiteko nola zegoen, eta aurre txosten hori ere bete behar izaten dugulako. Eta gero, kanpoko norbait, eskerrik asko laz, kanpoko norbait etortzen denean bai, lagungarria da ez, berein ikustegia jasotzea, berein ideiak, eta hurrengo palankak edo zer eginak zehazteko. Eta azkenik, aurreko urtean egin genuna zen, Eusko Jaurlaritzako saregin plataformaren bitartez galdetegiak langilei bidali. Hor oso txukun daude irizpide guztiak jasotak, eta galdetegiak bidali genizkien, langileek berein iritziak eman zizkiguten, parte hartzea oso ona izan zen, eta horrek ahalbidetu ditu datu esanguratsuak jasotzea. Ahozko erabilera neurketak. Lehenengo neurketa egin genunean, ahozkoa eta idatziko harremanak neurtu genitu modu bateratuan, eta 98 atea zen. Gero ahozko erabilera hori neurtzeko 2 neurketa egin dira, eta 98 inguru hortan gabiltzala atea zen. Egia esan, ez genekien asko gutxi zen, nun gauden ez, eta orduan emunei galdetu genion, eta adierazitako batez bestekotik nahiko goian ginala eta datu onak ziala eta pozgarria zala. Orduan gure helburua izan da beti ere hori mantentzea, ez? Gure erronka hor ahozko erabilera hori datu horietan mantentzea izan da, eta Euskal Lantaldeak egiten duen ekimenez gain, sustatzaile taldea motivazio ekintzak egitea, modu bateratuan lan egite horrek ahalbidetu du hala izatea. Bikainek badatoztela, korreak ateko dizkigutela, bakigu ere, tentsio puntu hori ere baliogarria izaten da, ez? Kanpoko norbait etortzen denean zure lana ebaluatzea, eta langile guzti eta bai guri ere txipa mantentzen laguntzen gaitu. Neurketen garrantziaz gain hitz egin nahi genuen errekonozimenduaren garrantziaz. Olatzek aipatu duen bezala, Euskararen egunean, enpresak ekitaldi bat egin zuen, sustatzaile taldeak egindako egitasmoari errekonozimendua emateko. Urte asko daramazkigu lanean eta bai egia da gorabairak izan ditugula, batzutan oso motibatua zaude, taldeare bai, beste batzutan ekimenak ez dira uste bezain ondo ateratzen, ez gaude motibatutak, eta holako errekonozimendu bat egitea guri indarra ematen digu aurrera jarraitzeko eta lanean jarraitzeko, ezta? Orduan, bertan hor ikusten dituzuen katilu bana eman genien langileei, eta gure maskotakin, eta holako detaile txiki bat. Errekonozimenduaz gain, sentiberatzea oso garrantzitsua da. Langile berri bat hasten denean garapen agentzian, holako katilutxo bat ematen diogu, aipatzen diogu Euskara sustatzaile taldea ere badugula, Euskararen berri ematen diogu, hizkuntza irizpideak jakinarazten dizkiegu, eta jasangarritasunaren alde ere lan egiten dugu, katilua banatuta. Beraz, oso garrantzitsua iruditzen zaigu ere sentiberatzea. Bertan daudenak eta garapen agentzia sartu berria diren hori kasuan bai. Eta sentiberatzea ere garrantzitsua gauzak, ekimenak eta praktikan horiek
nola zabaltzen ditugun, ez? Komunikazio mailan, nola azaltzen ditugun, modu erakargarrian izan behar dutela, eta gaur ekarri dizuegu adibide gisa, egin genuen bideo motz txiki bat, ikusiko dugu. Muy lento. Ahí como Bueno, hori da pixka bat egin genuen bideo txiki bat Euskararen egunerako, eta partekatzea, ez? Zerbait zurea dela sentitzen duzunean, eta Euskararen duen hortasun indartsua sentitzen duzunean, partekatzeko gogoa pizten zaizu, eta partekatuta are handiago bihurtzen da, errotuagoa eta konektatuagoa. Eta, bueno, gaur partekatu ditu guk egindakoak, zuekin, espero dugu baliogarria izatea, eta ez dakite norbaitek galderarik edo badu, Ota lasai, erantzuten saiatuko gea. Bai, bueno, lehenengo eskerrik asko, berriro ere, zuei, eta zorionak egindako lanagatik. Nik esandakoetatik, bueno, badago galderaren bat, ea zenbat langile zareten, pixkat ikuspegi osoa edukitzeko, zenbat langile. 56 langile inguru gara. 56 lagun, ez? Bai, eta bueno, ez dakit, jendeak galderak egin bitartean, niri bururatzen zait, zuek esandakoetatik, azpimarratuko nuke, gauzak apurka-apurka itaren garrantzia, ondo pentsatuta, ondo hausnartuta, ez? Eta interesatzen zait adibidez, esan duzue komunikazio guztiz garrantzitsua dela, eta ados nago, ez? Eta batez ere, zelan lan egin zenuten langileekin konpromiso horiek haiek hartzeko eta jakiteko haiek ere ze iritzi zuten guzti honen gainean. Bai, hasieran ekimenak abian jarri genitunean, egia da hasierak urte horietan batzuk euskaraz hitz egiteko zailtasunak ere bazituzten. Orduan, zenbait egoeretan edo, esfortzu handia egiten ari ziala, eta, egon ziala beraiekin hitz egin behar izate hori, edo lagundu behar izatea, entzutea, zer dan behar dutena. Euskaraz ondo moldatzen diren horien kasuan, batzutan ahaztu egiten zaigulako, demagun prestakuntza saio bat prestatu behar degula, eta azpikotatatu behar dugu hornitzaile bat, batzutan lanez gainezka ibiltzen geha, eta hornitzaile bat batean prestakuntza saioa hasi, eta dena proiektatuta gaztelania hutsez. Eta hor, pixkanaka, denon artean, lanketa egiten aritu ginean, eta langileak ere egitasmo bat egiten genunean, praktika hon bat, langileek baloratu egiten zuten. Hau da, beraien iritziak eta jasotzen genituen.
Orduan, hor esaten zuten hori kontutan hartzen genuen, bai hurrengo egitasmoetarako, Euskara Lantaldera ere eramaten genituen bertan ateratakoak, eta horrek ere pistak emate ditu ez. Hurrengo ekintzak edo urte hortako ekintza plana egiterako orduan. Bai, nik aipatu nahiko nuke hor, hasiera batean oso importantea izan zen, nire ustez, lehen ekimena lehiaketa bat izan zen, ez? Orduan izan zen gauza bat guztiz ludikoa, lanordutan bialtzen ziren bai probak, bai rankingak, bai oporregun bat zagon jokoan, horrekin eman genuen pixka ezagutzera sustatzaile taldea eta zertara gendu zen, eta gure asmoa izan zen, eta uste lortu genuela, sustatzaile taldea eta sustatzaile taldetik antolatzen ziren egitasmo horiek lotzea giro on batekin, ez? Ez da inor zigortuko hemen euskaraz azaritzeagatik, baizik eta euskararen inguruan jolastuko dugu eta euskarak lan giroan eragite hori lortuko dugu, ez? Hori beroketarik eta bat bezala izan zen, urrungo urtean jarri genuen, lehen aipatu dugun arraunkadak egitasmo hori, pixkat bikoteka hizkuntza ohituretan eragiteko hori, eta nik uste aurreko urteko pauso hori garrantzitsua izan zela, langileek lotu zutelako euskara sustatzaile taldea, zerbait dibertigarriarekin, ez? Eta igual horrek eragin zuen partaidetzan, bai komunikatzeko era pixkat informal horrek eta giro ludiko batek, ez? Erto, bai. Gero, uste dute eskualde mailako egitura bat aipatu duzuela, hola izenekoa, aukar espanago. Azaldu ezakezu hori zertan den, mesedez? Eta zelan eragin zizuen? Bai, horre euskaraz saileko zuzendaria ibiltzen da batez ere, laudaletako euskara teknikarekin batera, eta planeak suposatzen du euskararen normalkuntzarako plan bat zehaztea, ez? Zure garapen agentzian, orduan, baita ere, hola topaketak egiten dianean, gogoan dut, Niesen enpresan hola topaketa bat egin zutela, eta bertan egiten zituzten horiek kontatzen zituztela. Bertan ere, Oiartzun modaleko euskara teknikaria juntzan, euskara zuzendaria ere bai, eta horrek zure etxean euskara normalkuntzarako bidean ere lantzean jarraitzeko aukerak ematen ditu. Gero beste kontu bat, neurketak aipatu dituzue, ez? Imaginatzen dute honetarako halako informatzaile edo datu biltzaile sare bat osatu duzuela, eta iruditzen zaite sustatzaile taldea giltzarri izan dela horretan ere. Ahozko erabilerari daukionea, bai, ahozko erabileran eragiteko ekimenak sustatzaile taldean definitzen dira, eta ahozko neurketa horiek bai guk egiten ditugu. Hor izan da pixka, bai, gure lanketa ahozko erabilerai bideratuta egon da. Bai neurketa mailan, bai praktika honak gauzatuta egiterako orduan. Eta gero, prestakuntza ere aipatu duzue. Ze motatako prestakuntza eskaintzen dio garapen agentziak langilei edo ze aukera ematen dizkie? Bai, hasiera batean, giza baliabideko zuzendarien bitartez, prestakuntza saioak eta Emune aholkularitzaren enpresaren laguntzarekin, prestakuntza saioak prestatzen zian, egin dira modu ezberdinetan, egin dira prestakuntza tradizionala, euskaltegira joteko beharra zuten horiei aukera ematea, eta ordaindu egiten zian. Beste baldetikan ere lanpostutan bileretan eta zailtasuna zituzten horiekin egoten zen euskara sustatzaile bat, euskara teknikari bat laguntzen pixka bat ahozko hori hobetzen, eta horixe, baliabideak ematea izan da nik uste hor, eta aukera, ez? Lan orduz kanpo euskaltegira joteko, eta lan ordutan bai euskaltegira joteko aukera hori, ez? Behar duenarentzat. Ederto, ez dakit, zorionak berriro ere egindako lanagatik, eta eskerrik asko gurekin zuen eskarmentua partekatzeagatik, eta besterik ez dut galdera gehiagorik ikusten. Batek galdetu da.
lehiaketa guztietan edo oporregun bat. Bai, batek galdetu du hori, bai, azaldu pixka bat hori. Bueno, aipatu duzue errekonozimenduaren garrantzia, ez da niri hori ere oso importante iruditzen zait eta komunikazioaren barruan ikusten dut, ez da? Bai. Bai, bueno, oporregunarekin amaitzeko ez da hola izan, ikuste pare bat urtetan, hasierako lehiaketan eta gero egunean behineko horretan pare bat oporregun utzi zizkigun edo eman zizkigun enpresak. Eta bai, errekonozimenduarena oso importantea da, batez ere, Aitziberrek esan duen bezala, ez? Badaude egitasmo batzuk oso ondo ateratzen direnak eta parte hartzen handia dutenak, horrek motibatzen zaitu eta animatzen zaitu segitzea, baina beste batzutan egitasmoak ez dira horren ongi ateratzen, zuk zeuk ere, igual lankarga handia duzu, egia da, bai, bilerak eta lanketak lan ordutan egiteko aukera dugu, baina norberak gero gure lanak eta eginkizunak ditugu, orduan zure denboran ere eragiten du, ez? Orduan horrelako errekonozimenduak bai enpresa zuzendaritzaren aldetik eta bai lankideen artetik ere, asko laguntzen dizute motivazioan eta lanean segitzeko gogoan ematen dizu, ez? Galdera bat lankarga ere aipatu duzue, erabiltzen duzue itzultzaile neuronala eta erabili ezkero zen norabidetan erabiltzen duzue? Bai, itzultzaile, urtean zehar, urtean behin edo, jakinarazten dizkiogu langileei baliabide berriak daudenean, itzultzaile neuronala, aipatu duzun bezala, trebe ere erabiltzen dugu, orain dela gutxi kontratatua izan da itzulpenak eta egiteko, eta baina itzultzaile neuronala batez ere erabiltzen dugu testu motza dienean, eta bai egia hasieran ondo molatzen ez ziren horiek itzulpenak egiteko erraztu egin ziela bidea, eta gero ere hasieran sustatzeak ibiltzen ginen pixkat itzulitako hori begiratzen eta ondo dagoela bermatuz, eta urteak aurrera junala, ez dute gure laguntza behar, eta ja martxa hartu dute, eta bere bidea egin dute, ez? Eta bai erabiltzen dugula trebe da, dokumentu oso luzeak eta ditugunean, eta behar ditugunean berehala itzulpenak, eta orduan automatikoki itzultzen dizkizu dokumentu oso zabalak, eta oso txukuna, baina txukunean. Baina gure lan tresna nagusia itzultzaile neuronala da. Bai. Gero ja amaitu horretik, bikain ere aipatu duzue, galdetu nahi nizuen, gainera zu kalitate arduraduna izan da ere, ze garrantzia ematen diozue, aipatu duzu kanpo ikuspegia ere, importante dela, tensio puntu bat sortzen dela, ez? Baina, ze garrantzi ematen diozue zertifikazioari? Nik uste dut, gure helburua zerbitzutan lan hizkuntza euskara izatea dela, ez? Eta horretarako, horrea juteko bideak landu ditugu desberdinak, eta bat bikain da eta ziurtagiria. Ez da ziurtagiria lortzea, baizik eta bikainek eman zigun hasierako marko bate bai, nola kontutan hartu beharreko zenbait gauza agian ez genitunak barrenatutak eta hobetu egin genituen. Gero ere, bikain ebaluatzaileak gustura etxea etortzeko pertsona bat kanpo enpresetara joaten da, eta hor ideiak eta ere jasotzen dituzu, eta oso baliogarria izaten da. Prozesu guzti hori, bikainen nola egiten dituzten prestakuntza saioak ere bai, oso interesgarria dira. Eta ziurtagiria baino da, kanpoko norbaitek esatea, bai, urratsak eman dituzue, eta ondo zabiltzate hontan eta hontan, eta guk ikusten dugu, beste arlo honetan, hobetu beharko zenuketela, ez? Hoi da nik uste garrantzitsuena, ez ziurtagiria bera lortzea, baizik eta kanpoko norbaiten ikuspegi hori jasotzea. Bai. Beste galdera bat jarri dute, hemen, zenbat personak osatzen dute hizkuntza batzordea edo, uste dute hizkuntza batzordea zari dela, ez sustatzaile taldea. Sustatzaile taldea, Euskara lan taldea, zuzendari taldean, ongo gineake, Bea Patxi Bakar ni, lau, hoi da, eta sustatzaile taldean, une honetan, 10, uste dut, bai. Zangea gehiago, dantzan ibilikea, baina 10 inguru. Lantaldean 5.
Aposta, Jose Luis, barkatu. Euskara zuzendaria. Batzordeak, batzordeak erabaki ahalmena dauka, edo, bueno, suposatzen dut gainetik kontseilua dagoela, jakina, ez? Baina ze erabaki ahalmen dauka batzorde horrek? Bueno, operatiboa dan hortan, autonomia hori ere badakagu, eta bertan egiten dira eztabaidatu adostu zenbait gai, eta gero egiten duguna da gerentzian babesa eta baimena berdian horiei berari azaldu, eta behar denean administrazio kontseilura joaten dira gaiak. Ez gaien arabera edo berrezkoa dian lanpostuen hizkuntza eskakizunak adibidez definitu zianean, edo olako gaiak, hizkuntza irizpideak, Jakina. beraien adostasuna eta beraien ekarpena, eta ikuspegia berrezkoa da, bai. Bueno, ez dakit ez dut galdera gehiagorik ikusten, ez dakit ezer gehiago aipatu nahi duzuen, edo nahikoa den, zango diguzuen. Galetik, nahikoa. Eskerrik asko. Vale, Mila esker. Berriro ere, eskerrik asko zuei. Vale, gurekin zuen esperientzia konpartitzeagatik, jakizue laster inkestatxo bat helduko zaizuela, ez asebetetze maila neurtzeko, eta konpartitu ingo dugula Aitziberrek eta parkatu izena joan zait, markatu. Olatz. Olatz, Aitziber eta Olatzek konpartitutako aurkezpena. Así que besterik gabe, agur esango dugu. Ero arte eta eskerrik asko berriro ere. Agur, ondo izan.